Aurreko kapituluan munduko herrialde garatuak Europako iparraldean kokatu ditugu. Aizea, ura eta zura zirela orduko gizartearen energia baliabide nagusiak esan dugu. Baita, gizarte industrialaren aurreko gizaki haiek ezin hobeto bizi zirela ere. Baina ezin hobezi joan garapen ura gelditu egintzen. Zergatik galdera horri erantzuten ahal eginduko gara kapitulu honetan. Az gaitezen bada denbora gehiago galdu gabe. Zura berez energia iturri berriztagarria da, baldin eta birlandaketa ganoraz egiten bada. Birlandaketa hori etzen ordea ganoraz egin eta burdinolak egurrik gabe gelditu ziren. Etxeak erregairi gabe, eta beiragileak eta xaboigileak potasari gabe. Horren guztiaren ondorioz, zura izugarri garestitu zen. Ura eta aizea energia iturri irregularrak ziren. Urtean zehar, urik eta aizeri gabeko garaiak izaten ziren. Irregulartasun hori jakina zen, baina zur gabeziak beste energia iturrien ahultasuna nabarmendu egin zuen. Industria aurreko garaian izan ziren aurrerapenek biztanleriaren azkundea ekarri zuten eta haiei guztiei jaten emateko diru sarrera berriak bilatzeari ekin zioten. Ingalaterran, esaterako, lurrak esi zitsi eta artaldeak aztea pentsatu zuten artiletarako. Artileaz, euna egiten zuten eundegietan. Eun eskaria haunditu egin zen, eta gero eta lur zoru gehiago hartu zuten artaldeek. Ondorioz, nekazari askok, irira jo behar izan zuen eundegietan lan egitera. Iriak hartzen du berriro protagonismoa. industria iraultzaren aurreko gizon emakumeak oituren zale amorratuak ziren. Edo zein erabaki hartzerako lehengo eredu, adibide eta esperientziei begiratzen zioten. Horrela egin izan da beti, esaten zuten. Ez zuten inolako arriskurik hartzen. Ekimenak berezkotasunak edo independentziak leku gutxi zuten orduko gizokien artean. Orduko gizartearen ezaugarri nagusia egunerokoari loturik bizitzea zen. Esnatu lan egin, jan, edan eta lo.